Josune, Lua eta Ibon zaudete momentu honetan hemen, biak bat egoitzan gaude. Zertan aritzen zarete hemen? Biak bat irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, eta gure lana animali laguntako esku hartzeetan datza. Eta hemen egiten duguna da batez ere, animaliekin terapia, hezkuntza eta aisialdiak. Hemen txakurrak ikusten ditut. Txakurrekin bakarrik aritzen zarete? Txakurrekin batez ere. Egia da katuekin ere egin izan dugula, eta orain bai dugula kobaia edo kuia batzuk ere bai, eta dordoka. Momentuan eta pertsonen arabera batzuk parte hartzen dute saioetan, baina batez ere txakurra dira protagonistak. Eta zer da beraiek egiten dutena? Bakoitzak oso ezberdina izanen da, zakur batekin lan egitea, katu batekin, ez? Bai. Izakera ezberdina dutelako, edo dordoka bat. Hori da, eta beraiek ere bai ikusten duzu. Lua oso lasai dago, hemen begira, eta Ibonari da mimoak eskatzen, zurekin parte hartze gehiago, ez? Aktiboagoa da Lua baino. Orduan, guk profesional bezala badakigu, ez? Txakurrak batez ere hasieran etortzen direnean, bai aurrak, bai gazte edo helduak ona, ni psikologa naiz, psikologaren gana doaz, baina ez da ohiko terapia bat, ez? Beraiek daude eta askotan, hemen beraiek daudelako pertsonari errazago egiten zaio guregana etortzea. Bartzu dira onuradunak, zuen zerbitzu hauetako onuradunak? Edozein, edo behar bereziren bat daukana? Normalean, autismoa dutenak, azken aldian behar sozio-emozionala dituzten gazteak, batez ere, alderdi horretan. Egoitzan egiten duzuelan, baina egoitzatik kanpo ere bai? Hori da, bai. Egia da azkeneko urte hauetan gutxiago ari gaela ateratzen gure egoitzatik kanpo, beste egoitza edo beste elkarte batzuekin, lanean. Orain gure egoitza berrian. Oso polita, por zirto. Bai, oso pozik gaude, ez da erraza izan, baina hemen gaude, orduan atzeko guztia aztuta. Eta orain hemen gaudela gainera Altsasun eta herrian bertan, natura hor bertan dugula, azken aldean ere ikusten genuen ere bai, natura izan dezakela protagonismoa ere bai, ez bakarrik paseoan ateratzen garenean saioak kalean egiten, baizik eta beste zentzu zabalago batean, eta beste proiektu zehatzago batzuekin ere bai, baratza terapeutikoa, naturan eztea, hezkuntza askotan ari gara asko izten, espazio eta eserita, eta gu ikusten dugu naturak eman dezakela beste ikuspuntu bat eta ikasketarako oso espazio bikaina izan daitekeela. Zuek bilatzen duzue pertsonaren ongizatea, baina beti esaten duzue animalien ongizatea bermatzea dela helburuare bai. Bai, hori da gure lana eta gure elkartearen zutabe nagusia. Eta orain naturarekin gauza bera, natura eta horren ongizatea eta zaintze hori, animaliak, natura eta pertsonak. Hori da orain gure elkartearen funtsa, bai. Eta proiektuka ere lan egiten duzue, Josune? Bai. Gauza bada norbanakoak etortzea, edo taldetxoak, baina proiektuak ere? Bai, urte guztietan joan gara proiektu desberdinak sortzen, batzuk oraindik jarraitzen dute, Lauzango Milaka Irri programa behar berezia dituzten haur eta gazteentzat, orain dela ia 10 urte eta martxan jarraitzen du. Azar Naguzten programa genero indarkeria jasan duten haur eta gazteentzat ere bai, daramatzagu 7 urtez, gainera Euskal Herriko Unibertsitatearekin ikerketa proiektua dugu lotuta, ikusteko zelako inpaktua duen haur hauen ongizate emozionalan, batez ere, adinduekin ere bai, bisitan azazu eta zure irria eman, urte guztietan joan gara sortzen. Josune, zuek bizipozan zaudete, eta galdetu nahiko nizuke, bizipoza zer den zuentzat ere bai. Idatziz, adierazten badiazu, bai? Noski. Infernuetara jaitsita igo, dantzan azazu astiro zein ederra den amigo, lurra irentziarren odeiak dastatzea